Beranduegi. Akabo lan orduak, akabo ordenak, ez du gehiago behar nahikoa duenak. Haize fresko hartzera doazela denak, iritsi dira nire egunik onenak. Gaizkile bat naiz baina ondo sentitzen naiz. Agur! Askatasuna eta demokrazia atera dira garaile. Amaitu da terrorismoaren amesgaitza. Eta bere amaiera onartu du. Eragindako kalteak eta sortutako sufrikarioak ez du ezertarako balio izan. Orain arte, indarkeriaren laguntzaile izan direnak, ezin dira orain, etaren Ongi etorri Beranduegira. Etak behin betiko amaitu du jarduera armatua eta honen bestez indarkeria desagertu da Euskal Herritik. Doni, orduan zer, etxera joan behar diagu? Negatibo, lasai, gure astuk indarkeria eta. Etaren iragarpenak postasuna eragin du herritarrengan. Kalera atera dugu kamera eta honako erreakzioak jaso ditugu. Gu ere pozik gaude, ez gaituztelako gehiagoetakoekin astuko. Oso pozik nago, dagoeneko ez didate hiltzaile deitzen. It's a great news for us. From now on, people won't say we are terrorists, because we are not terrorists. Denak ez daude gustura hala ere. Biktimen elkarteek adierazi dutenez, etak ez ditu armak entregatu, ez du bere burua disolbatu eta ez du parkamenik eskatu. Eta futboloiaren azpitik pasa dira? Ez da hori ere. Orduan normala sarretzea. Mira, bromak aparte, adierazi dutenez, komunikatu bakarra entzun nahi dute etaren gandik. Hau. Yo soy español, español, español. Yo soy español, español, español. Etaren iragarpenak krisia areagotu du Euskal Herrian eta Espainian. Aurretik zeuden langabetuei gehitu behar zaizkie dozenaka tertuliakide eta 100 bizkartzain. Patxi López, EAeko lehendakariak, honela erreakzionatu du langabezi datu berri horiek ezagutzean. Aizu nahi, zukingo ez du, horrengo azteko Beranduegi? Nik ez, nik oporra dauzkat, zubia da, ni oporra manua. Nik ere zubia daukat, aiba la hostia. Eta, nik zer? Nik ez dut egingo. Nik ere ez. Ez dago Beranduegi. Orain bi aste hasitako lehiaketak gaur du amaiera, eta pantailan dauzkazue orain arte jasotako erantzunak. Iruñeko Zientzia Museora joateko bi sarrerak Laudioko Olazarregik irabazi ditu. Zorionak! Hurrengo astean Beranduegirik ez dugunez emitituko, 3 aste izango dituzue marrazki berri honi testua jartzeko. Aitzaki hori bazen. Saria, Bilboko kafe antzokian 2 lagunentzako bazkari ederra. Bat ni, eta bestea. Erantzunak Beranduegia bildua argia.com helbidera igorri. Animatu eta parte hartu! Eta aste honetako argian noski etaren iragarpenak protagonismo handia eduki du. Dena den asteburuan konponbidearen alde Bilbon egindako manifestazio erraldoia ekarri dugu azalera. Beste hainbat eduki ere badaude, baina hoiek kioskoan aurkituko dituzu argia erosterakoan. Etak bere jarduera armatua behin betiko amaitza erabaki du. 52 urtez luzatu den borroka armatuaren aroari amaiera eman zion Euskadi Askatasuna erakundeak pasaden ostegunean. Urratxorrek ateak ireki dizkio urte horien guztien berridazketa kritikoari. Gure historia hurbilaren pasarte asko lasaitasunez berraztertu beharko dira orain. Tartean 1960an Donostiako Amara geltokian gertatutakoa.
El 27 de junio de 1960, hace 50 años, ETA asesinó por primera vez. Su víctima fue Begoña Urroz. Todo el mundo debe saber y nadie debe ignorar, ni en España ni fuera de España, que la primera víctima de ETA fue una niña de 22 meses. Espainiako klase politikoak etaren lehen biktimatzat jo du, eta hura hiltzuten eguna terrorismoaren biktimen omenezko eguna izendatu dute. Bertsio ofizialak, sarri, egiarekin ez duela bat egiten erakutsi digu Ainhoa Oiartzabal kazetariaren nork hil zuen Begoña Urroz erreportajeak. Ez dago, eta izan zanik inun, ez du inun konstatatzen. Orduan, hori ere izan da pixka, baina orduan hau goindik eta gezurra hundigoa da, ez? Ofizialki diputatuen kongresuaren adierazpen instituzional bada. Horremate zaio rango ofiziala, baina ez dago polizi herrizaingo sailak, ez Espainiako ministerioak ez du kontemplatzen. Oain ziotenek etak intzula atentadu hau, Ernest Luken garai baten esan zuen nahi eusteie, etzala hola lehenago esan zuten beste batzuk. Bai, Jose Felix Azurmendibeak deian, garan Iñaki Gainak inazun pare bat reportaje inazitxun. Atzeaka lan bati, eta iturri horietara jo, eta galdetu, eta kontrastatu, eta pixka bando diferenteak, ez? Bueno, etakoak. Garaiatzen eta zebiltzanak, sortu berria zen. Bestetik diotenek eta zala erabilitu zen berriturrik. Diotenek etzala eta drill izan zala, zeuri deia argitarauta zen, drillen gana jo deu. Gero asko lagundu di Xabier Montaña, Kataluniako kazetariak, hone dauka drilli buruzko liburu bat inda. Beraia liburuan gaina Ernest Luken tesiaren kontra idazteu 2004 gaina, berak esan zuen, bai, nikoi ziurtatzei zut. Ze drillekoak entrevistatu zituen, da drillekoak ez zuten behin esan beraiek hiltzutenik. Ez dute oraindik ere esan, ez? Eta momentu hartan ere atera zuten komunikatua Venezuelan argitaratu zena. Ez gindu inundi lortu, eta berak ere etzu. Berak esatezun, bere dokumentuen arabera eta komunikatu hartan, 6 bomba, 3 egunetan. Nola bere egite zituzten, ez da hortzen Donostiko hau, amarako. Ez ezko eman digute, eta batez ere dia 60etan zeudenak eta sortu zutenak, eta gerora oso kritiko izan dianak, eta asko gaitzetsi dutenak. Hoien nahi genitu lortu, ze iruditzen zitzaigun eta zela esateko arrazoia zela etaren kontratea, eta hori esateko gauza bada, ze bertatu zen, beste bada, ze jarrera daukazunaz. Eta hoi, bai lortu genuen Mikel Azurmendikin, beak esaten zuna, ez bera etzeon orduan garai hartanetan geroago, baina berak etzula hori hola intzun, eta ez dela eta gaiztogoa egin ez dela. Ez gendun jo familiana. Familia bere bersioa El Paisen eman zuen, El Paisek esaten du eta izan zalak, familiak horrezten dio, esan genuen, ez gaziko gozoka tiran. Adibidez, eguna beha ustu da, ez dakit aurten kasualidadez izan da, edo izan zen lehen biziko aldiz ez, baina elkarte asko ez ziren joan biktime elkarte asko, eta arpegi garbitzea zala, eta ez dakizu zenbateko aposto egin zuten iaz horrekin, ez dakizula ze balio ematen dien. Baina nerea bintzet bai izan, batez. Ikusten denez, gero joku politikoan eta ez daia politikoan ibiliko dute baina. Geroa bai, ez da alderdi bat, eta gainera bokazio horrekin sortu zen alderdi nazionalen koalizioa Nafarroaren bereiztasunei erantzuna emateko. Guk defendatzen dugu momentu honetan abertzale eta abertzale ez diren, baino euskaltzalero eta bai hori da. Ezakit nor den kapaz egun esatea, nor den abertzale on edo ez. UPN-eren
diputatuek talde mistoan izango dira Nafarroaren irudiplano hura berriro ekartzen, berriro eraikitzen nolabait Madrilen. Eta Madrilen azkenean opinio publikoaren foroa da interesgarria eta bertan egon behar politika egin nahi balin badugu, ez? Zeintzuk dira gai euskaldunak? Gubagoa zara gai euskaldunak besterik ez aldarrikatzen. El precio del medicamento no es un tema vasco, diot ezakit. No es un tema vasco, ikuste baietz. Y se decide en las Cortes españolas. Ez duzu ikusten Amaiur oraindik ere horretan sartzeko modua? Bueno, ez dakit beraien mezua ez da hori. Beraien mezua da, Madrilera goaz esatera etorri nahi ez dugula. Madrilera goaz aldarrikatzera herri bat garela. Nafarroatik diputatu abertzale bat egongo dela. Gure realitate soziologikoa hori da, geroa bai diputatu hura lortzen ez balin badu, Nafarron hauts abertzalea ez da kapaz izango UPNri erantzuteko. Aste honetan, Argiaren webgunean, Perurena dokumentala osorik izango duzue ikusgai, eta baita ere, eta eren historiaren kronologia interaktiboa. Horren laburpen bat ikusi ahal izango duzue, berandu egiren hurrengo geltokian gainera. Friends and enemies. Euskal Herriak frankismo garaian bizi zuen egoerak eta EAJaren jarrerak nazkatuta, Euskadi eta askatasuna sortze erabaki zuten 1959an Txillardegik, Julen Madariagak, Benito del Vallek eta Eneko Irigaraik. Ordutik, 800 gora hildako eta milaka zauritu utzi ditu. Eta Euskal Herriaren historian eragile garrantzitsua izan da. Bi 2011ko urriaren 20an bere jardun armatua amaitutzat eman zuen. 52 urte eta gertaera ugari geratu dira tartean. Historia hori laster eskola liburuetan ikasiko dute gazteek. Pasarte nagusiak laburbildu nahi izan ditugu Argian, era interaktibo eta multimedia batean denon kontsultagarri gera dadin.